Irizarrentzat oso garrantzitsua da mundu akademikoarekin zubiak eraikitzen jarraitzea eta etorkizunerako erronkei elkarlanean aurre egitea. Pertsonen garapena, berrikuntza eta jasangarritasuna gure eguneroko jardunean funtsa dira eta erabat bat dato Zubikako ikastaroen izaerarekin. Hori dela eta, hemendik gure gomendioa bai Irizar osatzen dugu pertsonei eta bai hiritarroi orokorrean Ubikako ikastaroetan parte hartzera. Irizarrek uda ikastaroak laguntzen ditu dagoeneko azkeneko 17 urte hauetan bizitzaren programaren baitan. Ematen diguten laguntza eta elkartasunagatik eskerrak eman nahi dizkiot uda ikastaroen izenean Irizarri eta aurten ere beraien laguntzarekin jarraitzen dugu. Bizitzaren programaren baitan aurten 2 ikastaro izango ditugu. Lehenengoa Ataunen egingo dena, ekainaren 18 eta 19an, eta Jose Miguel de Barandiaranen ekarpenen inguruko 4. ikastaroa izango dugu, 4. edizioa. 2. ikastaroa ekainaren 26an izango dugu, Miramarren, eta heriotzaren pedagogiaren inguruko ikastaroa izango dugu. Matrikula, 2 ikastaro horietarako matrikula, dagoeneko irekita dago eta azkeneko egunen arte irekita edukiko duzue. Beraz, hiritar guztiak animatu